Egunon, egunon danoi, eta ongi etorri Kazetaguneko urrengo itxaldira, bale? Gaur daku beste itxaldi ikaragarri bet, liburu bilari buruzko itxaldide izango da, bale? Beran funtsinuek edo zer aldun egin berorregaz azaldukot, edo aleginduko nahi azalduten, eta bapes, urrengo ordu erdize gitxi gora bera, okingo zuile, neugaz hor pesau, bale? Pesau dut esan neu. Hemen dako ez da zuile, ganiz nahi Kazetaguneko ezitzailien nahi, eta zer esangot? Bueno, Kazetagunie topera gauz, hemen itxaldizek online emoten, aztio, nostabero okingu datorren ostegunien, partine, bai erderaz, bale? Liburu bilari buruzkue, bai, ja, izango lekide erderaz, bale? Eta, bapes, urrengo itxaldizek zeintzuk dizen jakitzeko, datorren hilekuk ja ikusko zuile, hemen, behien itxutien estekan, okingo zuile, ja datorren asterik aurrera okingo zuilenak, bale? Bale, hasi baino lelau, gutxutie azaldu apurtxu bet, Kazeta bloga, bale? Badaitz, liburu bilari buruzko itxaldi dela, bai, bueno, Kazeta bloga bebai balizo dago irakurteko, bale? Eta berton, idazten duz hainbeste sarrera, eta oso garrantzitsuek eta oso interesgarrizek izenak. Bape barik, asko gari ez, bale? Bueno, egunon ostabere, eta hemen okingu, hori, liburu bila izeneko webgunie, bale? Hemen mingotxutie, azpizen, esteka. Liburu bila eduki kulturalen bilatzailea, bale? Hau oso interesgarri zala uste dut, eta, bueno, asko lagunduko esku, bale? Berton, aurkitu eta arakatu bilaketa bakar batekin hainbat datu basetan, bale? Honek lagunduko esku hainbeste lekutan topaten bihardunean. Bale, zer daku emetik? Bueno, zer da liburu bila? Bueno, kultura baliabiden bilatzailea da. Hemen guk aldu topa duk bihardune, bale? Bai, liburu bet, bideoren bat, eta holango gauze asko, bale? Eta esadotelez, tresna hau erabiltzen lagunduko txutie. Bilaketa bat eitzen du, eta bertan urtengo dazku gauze bat. Bale, da izatilez, Google bat, baie, moldatute kulturako kontuei, bale? Eta hau, bapes, aldu lortu liburuek, filmek, dokumentuek, e-book, hainbeste gauze. Euskadiko irakurketa publikoko liburutegiek aukeratutakoak dira, bale? Ez da osorik, bai, hau da, aukera bat injauinak hainbeste irakurketa publikoko liburutegizek, eta, bueno, askotan algara topa gauze garrantzitsu askogaz, bale? Bale, segundo txubet, eta geratu da zelako nortik. Bale, hemen, zelan topabidu edo zelan sartun bigaran liburu bilara. Bueno, imintxutien esteka, hor azpizen dako zuien estekan, alzuie topa, alzuie idatzi eta na ondo. Eta ostantzien, Googleen bidez, alzuie topa, bale? Edo zein bilaketa moduen baten zuie bertan, eta lehenagoko aukeri emoten zuiena, erungo zuie, hemengo, bueno, hemen dakar zuie, parkatu, niretzako hemen dau, zuentzako hemen dau. Hemen dakar zuien webgunera, bale? Zurize, euskadi.eus, bale? liburubila.euskadi.eus. Errezau izin dezan. Bueno, igual bai. Hau da beran webgunie, bale? Eta berton, emongozkuie hainbeste aukera, bai? Liburuek, e-bookek, bideoek, online cinema, entzuteskuek, digitalizatutako dokumentuek, egunkarik eta aldizkarizek, dokumento grafikuek eta ordenagailu fitxategia, bale? Hainbeste gauzen aukeri moten dozku.
Dau aldu topa guztizen, Euskadiko irakurketa publikoko sarien, liburutegizen edo liburu kliken, bale? Aldu zehaztu gure badun bilaketie. Normalien, ziurrenik erabilko zuien, ageizen izango dela guztia. Bueno, jakin deizuien, dako zuiela zehaztuteko aukerie, bale? Eta sartuten basarien, horren azpizen izan guz iradokizun batzuk edo ze gauze barri sartuten dauzen ona datu basera, bale? Bueno, zelan funtzionaten dau? Errez, bale? Eitzen dauena da, lau datu basetan konprobatuten dau edukize, eitzen du niko bilaketie, hartuten badun guztia, eta bueno, erakusten dozkuz, emaitzak, pakatu. Ureon faltan nahu. Bueno, lehenagokue, esadote modun Euskadiko irakurketa publikoko sareko katalogoen, ikusko dau, eliburutegian, hau da, formatu digitaleko liburuak, hau oso interesgarri da, batez be Kindle edo antzekuk dako zuien antzako, filmak, online filmen plataforma, hau be, interesgarri da, ez bakarri Netflix edo olakorik, bueno, hemen da filmak, eta liburu kliken, hemen dokumento analogikoetatik digitalizatu diren ondare bibliografikoko datuak eta dokumentuak dituen bilategia edo biltegia, parkatu. Hemen, edozein dokumentu interesgarri papeletik forma digitalera, modu digitalera aldatu dizen dokumentuk izango diez, bale? Hemen, zer aldu topa, ezagoten moduen, liburuek, e-book, bideo, online cinema, entzunezkuek, digitalizatutako dokumentuak, egunkari aldizkari, dokumentu grafikuek eta ordenagailu fitxategiak, bale? Danatarikue dau hemen, botikan moduen. Bale, eta zelan eingu bilaketie? Bueno, hau errezada, hau da, Googleen moduen edo beste bilatzaile baten moduen kutsatxubet daku bertan, bilaketa kutsatxubet, eta bertara sartuten gara. Bertan itzen du klik eta idazten du bihardune, bale? Bihardun, urtengo dazt, dokumentazioe, liburue, edo zer, bale? Bertan sartuten du, eta emoten txagu gero, bueno, urtengo dazkuz iradokizun batzuk idazten duzen bitxartien, igual, bertan, aldu topa bihardune, eta ostantzien, emoten txagu, sakatuten du, bilatu izeneko botoitzuen, bale? Ez dako misterizo handirik, bale? Ia. Segundo txubet. Hemen, ez da bakarrik izango euskeraz, kontuen hartun. Erderaz bebai alda urten. Batez be, dizenak, hori, urten odazt. Bueno, sin más. Beste hizkuntza batzutan urtengo dazkuz, bai, bale? Eta bertan urtengo dazkuz, bai, Sherlock topate mazuien, adibidez, urtengo datzuiena da, serie, bale? Serie zen kontue, ian ondauen, edo zer dan, albadun eskatu, eta bar. Bale, liburue guzan balekidu libururen bat, bai, urtengo lekidazku bertan, eta urteten dazku, badauen eskuragarri, edo badauen, zelan esaten da, mailiagatute, bale? Ja, badauen hartunde edo zer dan, lokalizeten dozku. Oso, interesgarri. Hori liburuen buruz, liburu fiziko buruz. Bale. Eitzen du niko bilaketie urtengo asku zerrenda bat. Zerrenda bat, ez da izango zerrenda guztize. Urtengo asku horri izetan banan dute, bale?
hemen ekarten dago moduen, 1, 2, 3, eta bar, urrengoa izan arte, bale? Eta bertan ekarten dago, 31, hemen kasuen. 10, 31 horri dauzelakon, 31 horritzen dauelakon zerrendie banan dute. Bale, hori be, garrantzitsu da jakitxia. Egon barik bertan 89 horri alde eta hor galduten gara. Bale, bueno, aldu gainera erabili, enjuzen bilaketiek aldu egin bideak urtengo da, posta elektroniku bidez aldu bi aldu. Hori bilaketie eta bebai aldu gorde, bale? Honek ez dako gauze handirik, bale. Topaten dule geukudune, berton ekarkozkuz hanbeste aukera, bale? Hemen ekarten dago moduen, Orwell topadu, 1984, reflexiones desde 1984. Erderaz esan dut, badaitz, parkatu. Bueno, eta bertan ekarkozku non dauen eskuragarri edo zelan batun, bale? Hemen ekarten dago moduen, Balmaseda, Galdakao, eta bar, bale? Eta bertan ekarkozku egoerie, bale? Eskuragarri badauen edo mailegatute, bale? Hor, berdez edo gorriz. Oso interesgarri da, oso garrantzitsu da, zakitzi hori, batez bez zakitzeko gure liburutegirik hurbilenien badauen berau gauzie bihardune edo zer den, bale? Bale, eta esadoten moduen bilaketie aldu partekatu, bale? Emoten dozku hainbeste aukera, bai, sare sozialan bidez, edo baitxe e-mail bidez, bale? Bueno, a ver, erabiliko zuie, ziurrenik ezetz, bai, lantzin betan igual bihar zuien edo zetarako, edo bitu, mesedez, topaiztazu holango gauze bat, altzazuie bialdu beste pertsona bateri bilaketin zuien, bale? Bale, bilaketak esadoten moduen aldie zehaztu, bueno, edo mugatu, bale? Bai, formatuen arabera, badan liburu bet, badan bideo bat edo serie bat edo lango zozer, eta bai datuen jatorri, bale? Nondik datorren? A ber, hemen liburutegia imitzen badun, e-bookek ziurrenik erakusko eskuiela, eta e-film imitzen badun, bideo, serie, pelikula edo olango gauze bat imitzen, bale? Bueno, bertan dakazku, gehizen erabilko zuiena ziurrenik izango dela formatue, bale? Badan liburu bet, edo online cinema, edo olangoren bat, bideo bat, edo bertan aukingo zuie, da zerrenda handi beta ikusten zuien moduen hemen eskoitzera, bertan dakar liburua, online cinema, aldizkako argitalpena, eta bertan ekarko zuie, bakoitzan muga bakoitzien zenbakiz, zenbat hauzen, eta guazen urrengo punture, eta bilaketa liburutegi zehatz batera mugatu daiteke, bai, bale? Hau alzuie biatu, ez da hitz, Bermioko liburutegi zen, esati arren bat, bale? Ia Bermiokuen, badauen, bueno, Bermio edo bardin jozte, Amurrizon. Amurrizon gure zuien topa, alzuie topa. Bai, oza, honek ez dago arazorik. Alzuie topa katalogo zue, eta esaten moduen, herrizen barruen, hori. Bale, edo nok aldauz egin bilaketak hemen webgunien? Bai, nik egin jotauntzek, eta bai, bale, ez dago arazorik. Alduz egin, ganera, zerrendak, bale? Alduz egin zerrendak, alduz sortu zerrendak eta gorde, enjuzen bilaketakaz, edo enjuzen irakurri duzen dokumentu edo liburuekaz edo zer dan, alduz egin zerrendak bebai, eta bueno, horretarako, hori ezagotena, zerrendak eta itzeko inbizuiena da, erabiltzaile eta pasaitze, bale?
Egin bizuiena da, Euskadiko irakurketa publikoko sareko, karneta, hemen ekartzen dauen moduen, oraindik ere, txartela espaduzu, Euskadiko irakurketa publikoko sareko edozein liburutegira hurbildu gaitezke eskatzeko, bale? Edozein liburutegire zuten sarie, esaten zuie, nik dut erabiltzaile eta pasaitze honetarako, bale? Partez bezerrendak eta horrek danak kontrolata okitzeko webgune mendik, hemengo webgunien, bale? Gauzen webgunien bidez, parkatu. Bale, zelan identifiketen gara ja dakuniko erabiltzailie eta zer dan. Bueno, sartuten gara liburu bilara eta goizen eskoitzera, okingu bertan, ez dut ikusten, hemen, identifikatu izeneko botoitxue. Bertan emoten du, bertan sakatuten du, eta eskatukozku. Erabiltzailie eta pasaitze, bale? Baina txutie, hau lortu bizuie, liburutegi den, bale? Sartuten zuie horrek bizek, eta ja hor urteten dizen aukerak ja pertsonalizatute dauz, bale? Alduz egin erreserbak, bertotik, edo alduz ikusi geure maileguek edo barriztu ez juteko liburutegirarte edo liburutegiraino, parkatu, barriztuten edo zer dan, bale? Hau ondo dator benetan. Ez daitz, non horazun bagaran liburutegiko liburukaz, ez orkitzeko susturik. Bale, alduz gorde bai nire gogokuek, bale? Gure intereseko zerrendak edo bilaketak gordetzeko aukera ematen dozku, bale? Alduz egin, ez daitz, Amazonen moduen, Amazon dinot edo beste denda edo zein moduen, alduz gorde geure gogokuek eta egin zerrendak, gero errez autopateko, bale? Ez daitz, filmeren bat, liburuek, aldizkariren bat, edo baten bat haulango oso zer badauen, orduz, bale? Hemen, bapez, gero, sartuten garaniko, liburu bilara, bebai, aldu aukeratu, zelan dako izena, hizkuntza, bale? Parkatu. Hizkuntze, euskeraz, erderaz edo ingelesez, bale? Hor, goikaldien ekarten dau, identifikatu onduen, eta bertan sakatuten du geukudun hizkuntza eta listo, bale? Ez dako misteriz handirik ez dako. Beza onduen moduen, zelan identifikatu, bueno, eurek ematen txuie, ezaten moduen, erabiltzaile bat eta pasaitz bet, badako zuien txartela nik ez dute karri, hortik dako tetxin aldute, bakarrik da sartun hori, eta ja algara sartun, bale? Aldu egin zerrendak, esan dute moduen, ez dagoela arazoa handirik, eta bebai, baitxe ikusi, albadun erreserbatu nahi dune, bale? Zertan ekarten dau, eskuragarri eta egin mailegu eskaera. Zuek alzui egin, ja internetetik olango gauze bat. Vale? Hori, bai, aukera eder bata. Vale? Hemen, adibidez, Kirmen Uriberi buruzko sozer topaku, eta emoten dozkuz emaitza batzuk, vale? Ekarten dozku, hainbeste liburu eta bapez ekarten dozku, badauen online irakurgarri, vale? Edo aldu irakurri edo deskargatu eta hori bebai oso garrantzitsu da, vale? Bueno, altan emonda bagauzen, izena emonda bagauzen liburutegi zen, hobeto, vale? Da hemen aldu ikusi, apurtxu eta aurre ikusi, berori liburue, aukeratu duen liburue, apurtxu jakitzeko, badan zuzena edo ez.
Orduen, labur bilduteko, liburu bila, bale? Hau, webgune hau oso interesgarriz da, ez da ikusten larrondo, bai, bueno, hainbat baliabide bila, hainbat baliabide bila ditzakegu formatu askotan, bai? Liburuen, bideo moduen, aldizkari, egunkari, eta bar, bale? Izena emon daba gauzen, alduz egin erreserbak, alduz egin zerrendak edo gogokuek gorde. Aldu lusatu mailegue, bale? Aldu ikusi hainbeste gauze, bale? Orduen, mereziten dau, liburutegire zuti, espakazoien ja txartelik, zuzie liburutegire eta esan, bitu, gudot, liburu bila erabili, eta gudote hori, erabiltzaile eta pasaitze. Moten txuie, eta ez da ongo arazorik, bale? Eta gaurkoz, onaino, bale? Orduen, amaitxuteko, bueltan izango. Al revés, asko nahi. Urrengo barrizek, kasetaguneko barrizek, ezetu nahi bazuien, zar zaitzezie, kaseta blogien, ordako zuie, esteka, bale? Oso interesgarri da, eta hastien zier, ez da izemat izen, zemat zarrera dizen zehazki, bai, iru-lau sartuten diez, edo argitaratuten diez, nik irakurte dut lantxin betan, dakoten niko momenturen bat. Bai, hemen dako zuie urrengo esteka, bale? Urrengo itxaldizek, berton okingo zuie, hor estekan, bale? Gure webgunien dako zuie, bertan ekarko zuie, zeintzuk izango dizen, urrengo izango da astiongue, ostegunin emongo dana, dela liburu bila, bai, erderaz, eta bapez, dozein gauze bihar zuiela, sartun zaitzezie, kasetagunea.euseko webgunien, eta berton okingo zuie, bihar zuien dana, bale? Esango txutie, bihar bat zuien, ez daitz, tramitazioaren bat, baku edo olangoren bat atatie, itxordu hartun bizuie, mesedez, eta alzuie deitzu, edo geure webgunetik, bai, alzuie hartun, bale? Eta honegaz, uste dut ja nahiko dala, ez dut ikusten mugimendurik, ez dut ikusten hemen galderarik dauenik. Bueno, badako zuien, mesedez, idatzi zuie azpizen, eta hemen egongo gari ez, bale? Bapez, zaindu zaitzezie eta urrengo batera arte. Agur!